Eskerrik asko, etortzeagatik eta streaming bidez jarraitzen ari zeatu noire eskerrik asko. Gaur Gilur ekimenaren aurkezpen bat egiteko elkartu gea. Eta hemen nerekin dauzkat alde batetik Maite Peñakoba, Etorlur elkarte publikoko zuzendaria, eta bestalde Jonandoni Urdangarin, landa garapen zerbitzu burua. Etorlurreko zuzendaria dagoain zuzen ere, aurkeztuko dizueken ekimen hau, Etorlurrekin, Gipuzkoako Foru Aldundiak Etorlur elkarte publikoarekin elkarlanean bultzatu eta kudeatuko duen zerbitzu bat izango delako. Nik sarrera bizka bat eta testu ingurua bizka bat azalduko dizuet, eta gero zehaztasunak proiektuari buruz Jonandoni Urdangarin emango dizkitzue. Zer da Gilur, Gipuzkoako lurrak Gilur? Gilur Gipuzkoako Foru Aldundia martxan jarri duen plataforma digital bat da. Nekazal lurren eta ustialekuen eskaintza eta eskaria duten pertsonak konektatu eta alokairuan edo salerosketa erraztea bilatzen duen plataforma digital bat. Eta zergatikan garatu dugu plataforma hau? Euskal Autonomia Erkidegoko 4 erakundeok, 3 Foru Aldundi eta Eusko Jaurlaritzak, lehen sektoreko errelebo edo belaunaldi aldaketa estrategia diseinatu eta implementatzen ari gera. Errelebo estrategia hori herri proiektua da. Herri bezala lehen sektoreak etorkizuna izaten jarraitu dezan diseinatutako estrategia bat. Eta estrategia horren baitan ekimen desberdinak ari gera garatzen, ez? Gipuzkoako kasuan, jada martxan dauden ekimen desberdin batzuk, askotan aurkeztu ditugunak hemen, alde batetik baserritar misto profesionala, hau ekimen erabate berritzailea dena, aurten abian martxan jarri deguna, arrakastatsu izaten nahi dena gainera, eta bultzatzen jarraitzeko asmoa daukaguna datozen urteetan, trebatu programa bestalde, baserritar ekintzailei laguntza eta formakuntza ematen dieguna, bereien ekimenak martxan jartzeko, gazteneken ekimena, ekimen hau duela 20 urte martxan jarri zen, eta Gipuzkoako kasuan 372 gaztene programaren bidez sektorean inkorporatu dira, aurten zehazki gainera gazteneken 19 gazte berri sartu dira, etorkizuna bermatuz, beste ekimen bat, baserritar veteranoenei erretiro prozesua planifikatzen eta belaunaldi arteko erreleboa errazten laguntzeko sortutako ekimen bat da, landalurren digitalizazioa eta abar. Eta guzti hauekin batera, Gilur estrategia, Gilur, esan dudan, errelebo estrategia hori osatzera dator. Gipuzkoako kasuan, gutxo gara bera, gu dauzkagun datuen arabera, badira 60 urtetikan gorako titularra dituzten 69 ustiategi profesional inguru Gipuzkoan. Eta ustialeko hauen gehiengoak ez du errelebo garbirik eta aukera moduan ikusten dugu Gilur bezalako plataforma baten bidez, lur eta ustialeko hauen iraunkortasuna bermatzeko aukera eskaini dezakela Gilurrek, ez? Eta gainera, Gilur, Gipuzkoak daukan beste arazo bati erantzutera ere badator. Eta da, guk Gipuzkoan landalur eskasia daukagula, eta gainera dauzkagun landalurrak oso txikiak edo zatikatuak edo atomizatuak dirala, ez? Gipuzkoak dituen berrizitasun hauek kontutan hartuta, Gilur ekimena tresna baliagarria izango dela ziur gaude baserri osoaren edo lurren transmisioa errazteko. Eskaria eta eskaintza batzeko gune bat izateaz gain, eragile desberdinen bidez, datu base hori elikatzen joango baikera, ez? Eta lur sailen informazioa jasoaz, kasuistika desberdinen datu basea osatuz, eta ondorioz aholkularitza zerbitzu eraginkorrago baten eskainiz. Nik bukatzeko, eta Jonandoni Urdangarin hitza pasatu horretik, behin eta berriz ematen dudan mezuarekin bukatu nahiko nuke.
Legealdi honetan espreski lurralde oreka berdea departamentua sortu genuen Aldundian. Lurralde oreka berdea. Eta horren atzetik zer dago? Gipuzkoako gizarteak, Gipuzkoar guztiok, gerala lehen sektore eta landaingurune bizi bat edukitzearen onuradun. Gipuzkoar guztiok nahi ditugula bertako kutixiak, bertako herri txiki biziak, bertako mendi eta basoak. Eta ondorioz, Gipuzkoar guztion erronka dala, lehen sektorea mantendu eta belaunaldi aldaketa baten alde lana egitea. Baita Gilur plataformarekin ere. Izan baserritar, izan kaletar, nekazal lur jabe baldimazera, Gilur plataformaren bidez, lur hoien erabilpen eraginkorragoa egiten lagunduko bai dezu. Hori izan da, Jon Andoni, iradegitza. Eskerrik asko. Pixkat, azaltzearen erraminta bera nola funtzionatzen duen edo zertan datzan edo, egia da, Xabierrek aipatu duen bezala, erreleborako estrategian barruan kokatzen deula, proiektu hau, Foru Aldundian badazkau nekazal ustiategien errotlatikan ere, hainbat datu, Gipuzkoan daukagun nekazal ustiategien errealitatea erakusten diguna, bai ze jarduera daukaten, ze motatako jarduera dan, ea titulartasunean ze jende mota da hon, hau da adinaren araberako sailkapen bat, sexuaren araberako sailkapen bat, hau da datu base egonkor bat edo badaukal, no? Baina hortik haratago nahi dugu joan, eta gehiago datu objektiboetan baino subjektibotasun horretara eta beharretara egokitu nahi deun datu base bat ere elikatu nahi dugu. Hau da, nahi dugu lan esparru bat sortu dazkagun datuekin eta sektorean edo gizartean egon daitezkeen erreleborako gabezia, benetako gabezia horiek edo behar horiek identifikatuko dituenak. Azken finean guk ez ditugu ezagutzen benetan titulartasun edo ustiategi bat, benetan seme-alaba bateri edo ezagun bateri guzteko aukera dagoen edo ez, hori azkenean lanketa pertsonal bat izaten baita. Ez da, orduan, hor kokatuko genuke gure Gilur plataforma, hori jauzi hori egiteko. Esan, plataforma hau etorrurekin lankidetzan sortakoa dela, etorrurek kudeatuko duela eta zerbitzua etorruren bidez emango dela, eta orduan, nahi dela kudeaketa integral bat egin, bai datu bazena eta baita esango du errelebo horren sustapenean, ezta? Xabierrek esan du bezala, Gilur nekazal lur eta ustiategien transakzioak dinamizatzeko tresna bada. Hau da, norbaitek alokairuan musutruk edo garbi mantentzearen truke edo salerosketa bat egiteko aukera ere emango duen plataforma bada, ezta? Nola funtzionatzen du? Kanpora begira, esango dugu, atzean dauden datuak eta aldunditikan kudeatuko ditugun datu ezaratago, herritarrak ikusiko lukeena edo kanpora begira egongo litzakena, atari moduko bat izango da. Hau da, beste hirigintza edo etxe bizitza plataformak gauden bezala edo saleroesketarako beste app batzuk egon daitezkeen bezala, antzerako zerbait lurrei, ustiategiei eta nekazal azpiegiturei erlazionatu. Webikoitza, gilur.eus webgunea izango litzateke, eta webgune horrek aukera emango luke, informazio guzti hori eskuragarri edukitzeko eta berak herritarrak bisualizatzeko. Zer eskaini ahal izango da plataforma horretan? Esan daiten bezala, edo horretatu daiten bezala, lurrak eskaini ahalko dira, ustiategiak bere osotasunean ere bai, animaliekin eta jarduerarekin batera, edo azpiegitura bakarrikan, ukuilu bat, edo bestela nekazalera bilerako beste eraikin bat izan daiteken, ezta? Tamaina guztietakoak sartu daitezke, gainera nahi adina eskaintza edo nahi adina aukera egongo da sartzeko edo eskaini ahal izateko, eta jabetzan edo eskubide bat duen pertsona horrek aukera eukiko du nahi duen bezala eskuragarri jartzeko hirugarrengoentzat. Hau da, nahi badu bakarrekan lur guztiak elkarrekin utzi norbaiti, edo lurrak sailkapen batekin da bi lotetan banatu, hori pertsona bakoitzak aukera eukiko du nahi duen bezala egiteko, ezta? Norbaitek jabetzan edo eskubide bat eukiko balu, esan duten bezala, lurren, azpiegituren edo ustiategien inguruan, zer egin beharko du? Azkenean da, plataforma horretan sartu,
eta lehenengo eta behin galdetegi bat, galdetegi bat bezala bete beharko du, galdetegi hortan hainbat datu sartu beharko ditu, utzi edo laga edo saldu edo nahiko lukeen jomugako objektu horren arabera, eta bidalketa bat egingo luke, ezta? Datu informazio hori etorrurrek jasoko luke, eta etorrurrek kudeatuko luke, emandako informazioen arabera, ea egokia da, informazio gehiago behar da, eta harremanetan jarriko daia zuzenean eskaintza hori egin duen pertsonarekin. Hau da, hasierako lehen kontaktua plataformaren bidez egin denen arren, kontaktu pertsonal bat ere egongo da etorrurren eta eskaintzailearen artean, ezta? Datu zehatzak sartu beharko dira, argazkiak sartu beharko dira, hau da, informazioa nahiko zehaztua sartu beharko da, hirugarren batek ere ezagutu dezan eta adostasun hortara iristeko, ezta? Eta beharrezkoa balitz, etorrurrek ere, ikuskapenak edo laguntza eskainiko du, iragarki horiek edo elikatzen, ezta? Eta ordea, lurra behar duenak edo ustiategi bat edo nekazal alorrean sartu nahiko lukeenak, beste atal, plataformako beste atal batera jo beharko duke, eta hor aztertu beharko luke, ea badagoen iragarkirik bere beharrak asetuko lituena, ezta? Hau da, norbaitek iragarkiak guztiak agertuko liake plataforma horretan, ja gaur egun daudenak, orduan sartuko zinake, eta aukera eukiko zenuke begiratzeko, batek asetzen zaitu. Ez baizu asetzen eta edo ez daizulako egokitzen, edo ez da olako justo zure udalerrian kokatua edo, aukera ematen dizu baita ere, iragarki bat jartzeko zuk zerren bila ari zean esaten. Hau da, nik behar dut lur bat mesedez eremu honetan. Eta orduan, norbaitek aukera balin badaka ere zuri eskaintzeko, hori ere bide bat izango da, ezta? Zer gertatzen da, plataforman sartu eta topatzen badezu justu zure beharrak asetuko lituzkeen, badibez, lursail bat. Plataforma mentan adieraziko zenuke interesa daukazula eta adostasun batera iritsi nahiko zenukela lurjabe horren jabearekin, ezta? Hau da, match bat egongo litzateke, eta kasu hortan etorlurrek hartuko lukeia kudeaketa. Hau da, harremanetan jarriko litzateke bai jabearekin eta bai interesa agertu duen pertsonarekin, eta bi horien arteko bi horiei aholkularitza zerbitzu bat emango lieke. Zertan datza aholkularitza zerbitzu hau? Aholkularitza bat, beraien adostasun hori, adibidez, alokairuko kontratu hori, berme juridiko guztiekin egitea, eta nola egin behar duten esplikatzea. Ze urratsen behar dituzten, zein dian izapideak, eta kontratua bera ere, kontratu eredu batzuk ezarriko zaizki, ezta? Kontratu eredu horiek irekiak dira, noski, hau da, etorlur edo foru aldundia ez gera sartuko beraiek adostu behar dituzten klausuletan, guk esango diegu zer dan legez egin behar dana, hau da, legeak ezartzen dituen baldintza batzuk bete beharko dituzte, baina gero aukera emango diegu beste gai batzuetan nahi dituzten baldintza horiek ezartzeko. Horrek ere aukera ematen diete, euren arteko adostasun batera iristeko, eta azkenean benetako beharrak asetzeko. Azkenean ez da zerbait estandarra, baizik eta bakoitzari egokitutako zerbait izango litzateke, ezta? Eta hor etorle jokatuko lukeen papera, hori izango litzake, berbe juridikoekin egiten dela. Hau da, zertara erabilera ondo arautuko dela, presioak zertan zenbat izango dian, hori adosten danean, epe mugak, azpiegiturak daudenean ere azpiegituraiek nola kudeatu beharko dian, ze baldintzetan itzuli beharko dian, bermeak egon beharko balia, berme horiek ze kopurutakoak izango dian, hau da, guzti horretan, bidelagun izango lukete etorlur, aukera emango dielako horrek, pertsona pribatuei nahi dituzten baldintzetan, baldintza horiek modu legal batean edo arrazoitu batean egiteko, ezta? Nolabait esatearren, doako zerbitzu, aholkularitza zerbitzu bat eskainiko litzaieke, ezta? Guztia egia da, plataforma bidez abiatuko litzatekela, plataforma izango litzatekela lehen kontaktua, baina aipatu duten bezala, gero harreman pertsonal bat egongo litzateke eta aholkularitza pertsonala izango litzateke. Horrek ere, gertutasun bat erakusteko, beharra ikusten debelako, eta ikusten debelako azkenean, herritarrak eta batez ere sektorean egon daitekeen jendea, igual egokiagoa dela aurrez aurreko harreman batera, ezta? Besterik gabe, kontakturako ere telefono bat eukiko deu, etorreko telefonoa, 944-775-556 telefonoa, eta webguneaz gain, korreo elektronikora ere bai, gilur@gipuzkoa.eus, edozein zalantza argitzeko edo harremanetan egoteko, ezta? Orduan,
beste gabe, dala erreleborako tresna bat, tresna publiko bat dela, doako zerbitzu bat dela, herritar guzti zuzendua dagoela, Xabierrek aipatu duen bezala, ez bakarrikan lehen sektorean dabiltzanei behar dituztelako azpiegitura edo lur gehiago, edo ustera dijoaztenei bakarrikan, baizik eta igual baita ere, jabetzan edo oinordekotza baten ondorioz, norbaitek jaso baditu lur batzuk edo azpiegitura batzuk, eta erabilerarik ez bazaio ematen, zer hobea lehen sektorea bultzatzeko, lehen sektorera bideratzea eta lehen sektorean sartu nahi duen edo bere proiektua zabaldu nahi duen pertsona bati lagatzeko aukera hori ematea, ezta? Eta hoxe, azkenean aholkularitza zerbitzu publiko bat eskainiko dela, nola baita esatearren. Bi hitzetan gazteleraz esangoet. A ver, partiendo de que los guipuzcoanos y las guipuzcoanas queremos un medio rural vivo, queremos que nuestros bosques, nuestros pequeños municipios estén vivos, que el sector esté vivo, que podamos disfrutar de los productos del caserío del entorno del kilómetro cero. Bueno, pues partiendo de eso y partiendo de que esto no solamente se queda en Guipúzcoa, sino que este sentimiento, este convencimiento también se da en Vizcaya y en Álava, se elaboró la estrategia de relevo generacional, porque la manera para que sigamos disfrutando todos y todas de eso es garantizando el relevo generacional. Entonces, se diseñó una estrategia de relevo generacional y en el marco de esa estrategia de relevo generacional, en Guipúzcoa estamos llevando a cabo distintas iniciativas como las que hemos comentado antes, de Baserritar Mixto Profesionala, que intenta compaginar el trabajo de la industria o de otra actividad con el trabajo del caserío, el programa Gaztenek, la digitalización de los suelos agrarios, Trebatu, etcétera, ¿no? Y en ese marco de estrategia de relevo generacional y como una iniciativa más está el programa o la plataforma digital Gilur, que al final es una plataforma digital, yo diría que va más allá de ser una plataforma digital, es una plataforma digital que lo que promueve es el encuentro entre las personas que quieren ofrecer suelo agrario y las personas que se ven necesitadas de suelo agrario. Personas que, por no tener relevo generacional, están dispuestos a ceder a vender su propia explotación y personas jóvenes que quieren incorporarse al sector, que estarían dispuestos a coger un caserío o una explotación que otra persona o otra familia estaría dispuesta a ceder. Esto es Gilur, un lugar de encuentro, una plataforma digital donde se van a centrar, digamos, o centralizar tanto la oferta de suelo agrario y la demanda de suelo agrario. Pero no se queda en eso. Partiendo de eso, a través de la sociedad pública Etorlur, lo que se va a facilitar es la tramitación de toda esa gestión de compraventa, en su caso, de encuentro entre las personas que están dispuestas a ofrecer y demandar suelo. En definitiva, como resumen, esto es Gilur, o el servicio que ofrecería la plataforma Gilur. ¿Está aquí? ¿Vale? ¿Ondo? Erderaz. Bauz, ondo? Eso diría, Eskerrak asko. Ez, galdera egizpazio gutxiok.